kausazko perpausek kausa edo zergatia adierazten dute. Zergatik bota duzu arraina zaborretara? Usai txarra zeukalako. Ikusi duzuen egitura horrek, zergatik galderari erantzuten dio. Eta kausazko egituren artean, bera da kausaltasuna argien adierazten duena. Zer gertatzen zaio Mikeli? Kasurik ere ez dit egin? Muturtuta egongo da. Muturtuta? Zergatik? Txostena ahaztu zaiolako eta oraintxe bertan ekartzeko esan diodalako. Txostena ahaztu? Baina ordu erdi barru egin behar dugu aurkezpena? Horregatik bidali dut etxera txostenaren bila. Eta horregatik haserretu da? Pozik egon beharko luke gogoratu diozulako? Bai, baina badakizu nolakoa den. Halere, urduri xamar dabilela uste dut. Orain ulertzen dut. Urduri dabilelako muturtzen da inazkar. Eta zu, zergatik etorri zara inberandu? Argazkiak jasotzera joan naizelako. Egia, argazkiak. Ea, ikus ditzagun. Primeran atera dira. Bai, lan bikaina egin duzu. Eta Mikelena? Enuen errebelatzen eraman. Zergatik? Argatik. Ulertzen dut. Gozoa jarriko da gure Mikeltxo. Orain ulertzen dut. Urduri dabilelako muturtzen da inazkar. Zergatik galderari zuzen-zuzen erantzuten dionez, sarritan perpausaren galdegaia izaten da. Eta beraz, aditzaren aurre-aurrean jarri behar da. Txostena ahaztu zaiolako eta oraintxe bertan ekartzeko esan diodalako. Bistan denez, lako mendeko perpausaren amaieran jartzen da. Ezezkoetan ere bai. Txostena ahaztu zaiolako eta oraintxe bertan ekartzeko esan ez diodalako. Zergatik? Argatik. Zergatia azaldu gabe, bai edo ez partikulez erantzuteko, argatik esapidea erabiliko dugu. Eta ez, zergati bai edo zergatik ez bezalako esapide okerrak.